Agarria izan zen, zergatik lau tanto atzetik ginen, eta azkeneko eguna zoragarria izan zen. Hamabi jokalariak jolastu zuten benetan primeran, eta bueno, txapelak entzekoa, egia esateko oso pozik, eta bueno, lasai, pixka bat nekatuta, baina ondo. Aipatu izan duzu, noski, Ballesteros ere bai. Bihotzean horri izan duzu. Bai, beti izan duda gurekin, nire hasiera laurogeita zazpian izan zen, Ryder Cupan, eta berakin jolastu nuen Limixeko partida, eta, bueno, eskiostikan beti izan ginen elkarrik, ez? Eta aztia hontan, ba, oso berezia izan da. Kontatu zu pixkat estrategiari buruz ere, Guardiolaren taktikaren bat erabiltu duzun ere aipatu da? Bueno, bakizu ba, gaur egun ba, bideoak nola itxen dira, eta bar, eta ikusi nun bere bideoa zea, finala, Romako finala jolasteko, Gladiatorko filmarekin, eta bueno, itza egin genuen, eta holoko gauza bat prestatu genuen jokalarien txat, eta bai, hor itxan du da, Pepe bere bai. Baina momentu garrantzitsuena larun bat gauean hor, bai. Bai, hori izan duzan, bai, garrantzitsuena, zeratik, larun bat arratzaldian, momentu batian, amar eta lau galtzena eginen, eta azkeneko bi partida horiek irabazita gero, ba, sei eta amar, eta jokalariak suspertu zuten ba, gauzak asiziela gure ailekea gambitzen ez, eta gabaura denak elkarrik izketan sinisteko datorren egunean ba, posible genula irabaztea, ura izan duzen bai garrantzitsuena. Kapetan esperientzia gogoko duzu, nola ikusten duzu? Gorra, gauza asko egin behar dituzu, toki askotan egon behar duzu, eta gorra da, bino bueno, bukatu da, pozik gaude, eta guain ba, bestiaren zat. Berriro egiteko asmorik? Ez, jazta. Egin dugu, eta kitxo, bueno, badie bost, sei jokalari uste dut nik ba, bueno, egingo dutela datorren urtean o datorren urtetan behintzat, eta Ryder Cupa jolasten da behin bi urtero, eta horregatik pentsatzen dut ba, nire txanda pasa dela.